Bi urte gogorrak, zentzu guztitan, eta gerin gelditu da berriro ere emakumeek pairatzen ditugula sistema honen alderdiri gogorrenak. Langileak alferrak lanik ez dutenak, tuntunak mediokreak klaseko lehenak, alderes egokinak andre txikorrenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Sistema heteropatriarkal, kapitalista, arrazista, kapazizista, hau kiskali nahi dugu. Jendartearen zati haundienarentzat eta bereziki emakumeontzat zein sexu genero distidenteontzat. Kriminala eta jasanezina den eredu honekin bukatu nahi dugu. Dena erraustu nahi dugu, bizitzea merezi duen mundu bat eraikitzeko. Ezat izaten diogun kapazitismoari, anitazun funtziona dute pertsonen aurrako diskriminazio bat baita. Gaskatuta gaude eraiak eta erasotuak izateaz. Ezin dugu onartu emakume bakar bat gehiago eraia izatea, gure gaineko indarkeriak jarraitzea. Instituzio publikoak ere indarkeria honen erantzule dira. Ez baituzte baliabide nahikoa jartzen ez arretan ez da prebentzioan ere. Faxismorik gabeko jendartea eraiki nahi dugu.
Araungo talde feminista eta gaizako martxoa 8ko taldea.